jende gehienak ez daki, ez da literatura irakurtzen dutenek ere, jende gehienak ez daki, edo baldin baki aztua dauka. Pio Barojak ez zituela novelak eta gainerakoa bakarrik idatzi, baizik bere bizitzaren azken urteetan, erbestean zegoela, Parisen hasiten daian bukatu zituen, Pio Barojak idatzi zituela poesiak ere. Eta poesia bilduma horri izenburu orokor bezala jarri zion Canciones del Suburbio. Batzuek esaten dute oso poesia txarra omen dela, ez omen dela poesia, baizik Barojaren gauzak omen direla, baino nik berandu irakurri ditut eta izugarri gustatzen zaizkit batez ere batzuk. Erretratatzen baitute bere izate osoa eta bere bizitza eta bere esperientziak eta bere zinismoa eta bere xamurtasuna eta bere izate guztia. Eta poemari horren bukaeran baditu bi poematxo, bat despedida a una dama deitzen dena eta bestea final. Eta nik bi horiek batu ditut eta gaur kantatu nahi dizkitzuet. Pio Barojarenak nire itzulpenean edo nire moldaketan bertso hauek edo hitz hauek. Dama bati, dama gazte bati, azken agurrean.